Argiaren podcastak. Etxerako lanak, Mikel García Iriak ezen podcasta. Urteko alaba bat dugu eta haurrezkuntzan egon den bitartean gelakoekin urtebetetze festak 3 hilak ospatu ditugu. Horrela, ardurak eta gastuak partekatzeaz gain, urtean 4 urtebetetze festa genuzkan bakarrik eta gustura joaten ginen. Baina orain lehen hezkuntzan hasi da eta gelakoak banaka ospatzen hasi dira. Gela osoa bola parke batera gonbidatuz edo pailazo eta magia ikuskizuna kontratatuz. Eta noski hori ezin dute familia guztiek egin. Haizearen esperientzia bizi izan dute ziurrenik familiaz gutxik. Haurrezkuntzan, gelako gainerako familiekin adostasun batera iritsiz gero, aixe doa dena. 3 edo 4 hilean behin gela guztia parkean sandwich batzuk jatera eta jolastera joaten da, eta pastelaren kandelak itzaliko dituztenak dira, hilabete horietan urteak bete dituzten haurrak. Lehen hezkuntzarako saltoak eta ikaskide berriek osatutako gelarako saltoak eragin ohi ditu lehenengo trikitrakak. Urtebetetze festa iazko gelako lagunekin, aurtengoekin, nahaztuta, batzuk kanpoan utzi, festa bat baino gehiago egin, festa esklusiboa, data antzekoetan betetzen dituen umearekin partekatuta, plazan, haizeak aipatu duen moduan txiki parkean, opariekin, opari gabe. Bueno, hainbesterako ere ez dela pentsatuko du batek baino gehiagok, baina ez pentsa, ospakizun hauek kezka iturri dira hainbat etxetan. Eta gainera, arrangura pixka bat ere sor dezake gonbidatuak izan ez diren familien artean. Joan gaitezen pausoz pauso. Hor nonbait irakurri dut, ez dela hain salbuespena gelako ikasle kasi guztiak gonbidatzea gutxi batzuk izan ezik. Gutxi horiek izan ohi dira gelako arraroak, komatxo artean, lotxatiak, itxiagoak, desgaitasunen bat dutenak, hartu emana gehiago kostatzen zaienak, eta ume berdintsuak behin eta berriz kanpoan uztea mingarria izan daiteke haien autoestimurako, harremanetarako, sozializatzeko. Tira, lagun kopuru txiki bat gonbidatuz gero, printzipioz ez dago arazorik. Normala da, festa guztietara gonbidatu ez izatea. Eta ziurrenik bizitzarako ere prestatzen ditu haurrak. Izatekotan, gonbidatuen zerrenda da burua uste bihurtu daitekeena. Muga non jarri. Hori bai, ume berak izatea beti ospakizunetatik atuzten dituztenak, ez dirudi oso zentzuzkoa. Batez ere, oraindik txikiak direlarik, hauek bai eta hauek ez ibiltzea. Baina eta haur batzuk kanpoan uzten badira ez isilak eta lotxatiak direlako, baizik eta gainerako haurren amesgaiztuak direlako, besteak xirikatu eta jo egiten dituztelako, garbi dago. Ospakizunean, adi egon beharko dira helduak, harreman onak gaientzeko eta mugak jartzeko. Guzti horren errepasoa egin digu Mireia Zenteno psikopedagogoak. Festa horietara gonbidatua edo izatea edo ez, inpaktu handia izan dezake haur baten bizitzan. Haur txikienen kasuan, bai tendentzia da normalean, haur dexente gonbidatzea ez, eta festa pixka bat, gelako festa bat egitea, edo behintzat haur askoekin festa bat egitea. Orduan horrelako kasuetan ikuste guraso bezala nahiko adi egon behar gara, haur danak edo behintzat taldeko danak gonbidatzeko. Batzutan gerta daiteke, baina, gelan 30 baldin badia eta 10 bakarrik gonbidatzen baldin baditu, ez ditu 2 edo 3 kanpoan uzten, eta, hori horrela bat, hori ez ditake izango hain gatazkatxoak kasu hontan, baina egia da ere, nik uste gomendagarria dela ez, aldanetan behintzat, edo aurrari ondo baldin badatokio behintzat, bataz ere lehen urte hauetan festa gelakide guztiekin egitea ez, pixka bat aurrari ere erakusteko, agian momentu honetan erlaziona duela,
6-7 haur hauekin, baina agian datorren urtean erlazio horiek aldatu daitezke. Eta gauza normala da adin hauetan, ze oraindik garapen fase batzuetan daude, oraindik beraien nortasuna ere eraikitzen ari dira, eta oraindik ere, erlazioak sortzen ari dira, ez? Urtebetetze esklusiboen ordez, partekatuak egiteko beste arrazoion bat dut nik. Ez zaigu asteburuetako agenda hainbeste beteko. Bakoitzak bere urtebetetze festa egiten badu, eta bakoitzak lagun pila bat gonbidatzen baditu, ezin konta ospakizun dituzte seme alabek gaur egun. Batzutan horri egoten da, ez? Debatea edo eztabaida eske claro, eske ez du bere festa edukiko. Ja, baina bere festa egunean normalean ez da bakarrikan gauza bat egiten du bere lagunekin festa, baina gero egiten dezu etxean, egiten dute gelan errektoban, ja egun hortan bere eguna ospatzeko segurazki egin ditula desente gauza orduan. Lagunekin egiten den festa hori partekatzean ikusten ideia ona izan daitekela. Eskuetatik joaten ari ote zaigu urtebetetzen kontua, zeren neurri hartzea ere komeni da. Eider, gure ikaslekutxuna, zuk ze uste duzu? Eskala bat egin dezakegu ditugun ospakizun moten inguruan. Eider, arbelera! Festa ohiko bat xumea, da parkean edo plazan elkartzea, jolasteko eta jan edan berezi bat egiteko. Jokoren bat ere prestatu daiteke, atxoraren bila adibidez. Eskalan goraxeago daude telepizza, burger eta alakoetara gonbitatzea. Modan dago ere bai txikiparketan antolatzea ospakizuna. Gainera, horretarako oso prestatuta daude areto gero eta gehiago. Eta top-topean daude animazioa eta paiasoa kontratatzen dituztenak, eta gonbidatu guztientzako opaira prestatzen dituztenak. Eider, entzuleren batek pentsatuko du esageratzen ari zarela. Hemen Euskal Herrian ez direla paiazoak eta alakoak kontratatzen, hori oso jankia dela. Baina zindagit baietz, inguruan ikusi dudala. Eskala horretan eskalatzen ibiltzea da maiz arazoa. Lagunaren urtebetetzea txiki parkean ospatu duen umeak ez du gutxiago izan nahi, hark ere zerbait berezia nahi du. Baina gehiago ez da beti hobearen sinonimo. Hainbeste estimulu eta espektatiba beti ez dira onerako. Gainera, arrakala sozioekonomikoa sortzen da. Familia guztiek ezin dute alakorik antolatu edo alakoetara joan. Ongi pasatzeko asko ere ez dela behar uste du Mireia Zentenok. Kasu askotan eskutatik juten dela, azkenean ari gara pixkat kapitalizatzen bezala, guztia, azkenean festaren oinarria, azkenean da biltzea eta momentu on bat pasatzea, eta horretarako berdegu oso gauza gutxi. Orduan ikustet hori mantentzen saiatzea oso garrantzitsua dela, ze askotan hori, badirudi, tendentzi bat sortzen denean, komunitate oso bat dago, sentitzen da askotan behartuta tendentzi hori jarraitzera, eta kontuan eduki behar dugu aurrek, guzti hau kudeatzeko ez dutela erreztasun berdina, orduan beraien artean konparatzen azten baldin badira, eta hor beste erronka bat jartzen diegu, berez behar ez dutena. Noski, esfortzu bat egin behar dugu, festa poli bat sortzeko, beste dozein kasuetan bezala, eta agian erosiko dugu tarta bat edo pastel bat aurraren gustokoa, batez ere zaborea gustatzea, eta bere gustoko gauzak, eta agian pare bat globo jarriko ditugu, baina nik uste printzipioz horrekin nahikoa dela. Ospakizun ikusgarrietarako tendentzia horiek nondik datoz? Zeinek sortu ditu? Benetan aurrek eskatutako gauzak dira, ala helduen artean auspotuak? Bai, zaintzineten eta etzaita aztu. Gai bat dugu oraindik rekamaran. Opariak. Opariak bai ala ez, eta zemotatako opariak, askok oparirik ez egiteko ohartarazten du gonbidapenean, bada ezpada. Beste batzuetan, ohitura dute ikasgelako familia guztien artean opari xume bat egiteko, edo ezain xumea. Eta adinean gora egin ahala, nerabe eta gazteen artean orokortuagoa dago edo gonbidatu bakoitzak opari bana egitea, edo gonbidatua izan den lagun taldeak edo kuadrillak opari bat egitea denen artean erosia. Elkarri oparirik ez egitea ere izan daiteke. Lagunek beraiek adostu dute, gurasoek gutxiago esku hartzen baitute adin hoietan.
Zenteno, printzipioz, oparien aldekoa da? Iruditzen zait opariak bai, ze azkenean nik uste opariak egitea placer bat sortzen du eta jasotzeak ere, orduan nik uste momentu oso polita dela, aitzaki bezala opariak egiteko edo jasotzeko gauzara ze opari, nik uste hor bai guraso bezala eta batez ere hori urte hauetan igual bai oso argi jarri behar ditugula mugak, azkenean opariak bai, baina izan daiteke eta nik uste egokiena dela, hori zerbait eskulantxo bat egitea edo zerbait berezia sortzea egun horretarako eta pertsona horretarako. Nikola Gerdun ere seme-alaben kasuan ikusten dut askotan egun hortan norbaitek notatxo bat emateak ja kriston ilusia egiten diela, ekonomikoan edo eroste hortan, nik uste hori garrantzitsua dela hori, etapa hauetan behintzat bai mugatzea. Opariak, gonbidatuak, festa kopurua, festa mota, ahalako saltxamaltxan gomendagarria dirudi ahal den neurrian familiek gauzak aurrez hitz egitea, eta ahal den neurrian oinarri batzuk adostea. Oinarriak zenbat eta konpartituagoak izan, gusturago biziko dituzte denek ospakizun hauek. Eta batzuetan, hitz egiten dugunean konturatzen gara, gehienok antzera pentsatzen dugula. Kontuak kontu eta eztabaidak eztabaida. Zer da beharrezkoa urtebetetze festa eder bat antolatzeko? Galdera hori egin diogu psikopedagogoari. Gaurko azken puntua, bere erantzuna. Lehenengo gauza hori taldean zerbait ospatzea, orduan argi dago zure lagunekin ospatu behar dezula, eta esan dugun bezala, egon daiteke aukera desberdinak, baina alde batetik hori elkarrekin egon, eta elkarrekin egote hortan saiatu momentu hori disfrutatzea, eta egia da horretarako agian egiten dugu, janari berezia jartzen dugu, agian batzuetan jolas berezi batzuk egiten ditugu, eta bai igual esan bezala modu batean edo bestean apaintzen dugu, baina listo. Aurren urtebetetze festak, ospakizuna burua uste? Galdera horri tiraka, erantzun batzuk eman eta galdera berriak sortu ditugulakoan, datorren astera arte.